Irudi ederrak utzi zizkigun atzo Izarok. Maiabiako kantariak Donostiako Victoria Eugenia antzokiko teilatutik eskaini zuen zuzenekoa Iker Lauroba eta Garazi Esnaola musikariekin batera. Kontzertu berezi honekin, Donostia Kulturak amaitutzat emango du Deka Etxean programa. Amets goxoak izan, aldala nerekin, aldala Parisen, soinek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure azta nireaz, 3 ordu joan dira, zure eskuei begira. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko, ibai aldamenetik. Akaso ez dizut esan, maite dudala